Maria! Kontu zain ere, ai! Ia, badi! Sartu tripa barrua! Hartu arnasa! Itxo, igo nao neska! Susto, ma! Listo! Listo, txoi! Earki! Bota, guai zimar dugu, afaia prepatu o soldatzen hasi? Ez, gaur inbiar deunak, arrisku ondila dugu eta horretik ondo prepatu eta torri behar da. Bota, zer hain arriskutxu inbiar deuna? Ba, nire familiak zelebrazi jokuzitan prestatzen duna. Solamilua? Ez. Atia. Ez. Rape? Ez. Zer da? Arraultza prejitzuk, urdai azpikota patatakin. Tzun. Nik egin guke ikusi nahi hau etxean, korroketak egiten, Ista. Bueno, aizu, zera, rekontzitua hobia da, geho, zera hor damutzen aitzia, Bueno, hau ina do, eta segi programek ustea. Si. Hala, venga, bakoitzak hartu zuen. Ni arrotzak, hauzko, be. Baita nire ere. Danak. Ipa, adi, haimizte historieta arrotzat oso egiteko potrek izakak? Aizu, egonako markizitua bani bazeate segi hartzakena, apaltzea. Ni hemen kristo voluntate honak inda, zera hemen adarra jotzen. Bai, du egila da, jo, eske pagatik arrazoia daka, Bengo atik anafari ja prepatuko eta... Hala, venga, seitan, urrungo esketxasiko eta, Artu, pagadi. Venga, matia, oazen. Venga, bai. Eskarrakiko prentzizea. Bai. Sasian barrena autoeskola. Txaldeon. Berdin. Gire aurreneko klasia ere, ezta? Bai. Ah, zen buz manejatzea izkotxiek ino. Bastante ondo. Bai. Oi, nione, zen berkoit pa? Ino, profesori jota. Tia, kustaun. Arrankau eta segizu zen. Ze, torri daiz gripi egino. Nekaben dion ez izorratu, Aste burun, erromet jazekat adian, eta hoxe begarri faltait. Gaxo, tia. Ba, ez da, ba, gripea, patxi. Hau txai kriston energia, iot! Isilik, ono, kotxe honetan hau txik ez ziok eta, Hau garbitza ziok! Ego goztaba hau txala, patxi. Kriston hau txaz ziok, hemen? Ni gripik ez dakat, Ez zidit, aguantatu. Kotxetik etxiko nako. Ezatek! Hi! Etorri, aionea, karreten ardin utien kotxia eta! Posible alda. Magneteron, batzan sulfatarroak inaitzeko maskarilla zezkat. Hi, Braulio! Lasai honai, hartu bernaza lasai, soluzioa batzeket eta! Kotxe atzo garbitu zen ura esan dezu, baina autoan hautsez beteta dago, Beitu! I karneta ateatzea etorre izonea, ez algo daien probaitea, sanigadeko ematek zea! Batzeo ze pentsatu beharko dugu, patxi, ze egola ez zio utziko nahi esamin egiten maskarakin. Arrazoidek. Eta zeatik ez ditxok, zuzuluak guatakin tapatzen, haotik arnaz hartuta, listo? Inorrek ez digne problema soluzionatzen, patxi? Problema soluzionatzeko kotxa garritu barrazio goiti bera. Goiti bera, izortzi ordu pasatzizkit nik egunero kotxe puta hontan lanen. Enauk hasikoen goizero hitzako kotxia garbitzen egunero. Betxu, praktikak maskariak iningoizkik. Baina esaminan enuneako... kotxa goiti bera garbitu barrakok, bale? Ona, bale. Garbitu goit. Baina etzia batek razi egiten, Baina hartzak eskuita! Jo, komu lapaten hautzi diat, Ez aizki jauko! Beharrare bazu du, patxi? Oain esamina probatuta, listo! Atzaldo, Ricardo! Zalde hon! Jo? Arpi, txarrak, bak, ze, pasazek? Patxi, ba, notari honetin ator! Aitxan erentzia jasotzea gunez, eta zeta eun da iruetamar urteko liburu zarrau beste iztudunaga! Arranka eta segi aurrean, mutil. Egun deiru eta barurteko liburua? Bai. Ne, liburu izarrena interbiudek, Marta Sanchez larru isikatea zanekua. Urria bezala horretzeiz mensagon ziren. Jaz, haitxa, haimeste urtian zaintzen da zetan liburu ziztun hori bestek laga ez, hori malaletxien da, Ez hitzan ondo bortako behagin da. Bai. Utziak, ikusten. Egun deiru eta barurte, hone fotografita izango izkik, ezta? Ze, fotografi bat bera ere ez. Baina, frantzesez idatzita dao. Ah, bai?
Igalite, demindegi, la klasite, re... I, hemen, Marta txasen txantxasen nian bezala peauta zeu, da gorrik, eh? Noia. Ei, Julio! Xavi, ei! Baina, hemen ezin gaitxu laga, baina bider dier ditxan laga, uskuta! Etorri zaitxasena, motil! Ataña, txaleko barik urten dau! Oh, falta muy grave! Suspendido emiago, patxe! Suspendido? Hombre! Goizan zua pasai, kotxia garbitzen da, alpea berrik! Unta zoria! Naikoa da! Iso! Iso! Favores! Naikoa da! Naikoa da! Ikasleak ezin menderatuta zabiltza? Zure ahotsa ardi zahara foniko batenaren antza hartzen ari da? Borradora jaurtitzeagatik lau salaketa dituzu, jada? Lasai! Hemen baitago zure arazo guztia konponduko dituen aparailua! Gaurtik aurrera eskura baitaukatu! Automatik kalera! Zure ikasgela niñolako esportzuri gabe ordena ez arteko ezinbesteko tresna! Hala da, Mary Jo! Klarion idazluma aterazutenetik irakasleentzako egin den asmakizunik haundiena! Eta benetan erabilterraza! Gainera ikasle konfliktiboen izenak memorizatzeko aukera du automatik kalerak. Andoni. Xavier. Sigor. Andoni. Kalera. Xavier. Kalera. Gor. Automatik kalera izugarria da! Eguneroko lanek etxua izugarri arinduko dizu! Te siente, coño! Eta gainera, automatik kalera Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak homologatua da! Badakizu, aurtengo ikasturtean Automatik kalera! Gabon, kalakariok! Gaur Euskal Herrian ahoz-aho dadilen gai bat jorratuko dugu kalakan. Deskafeinatua makinakoa ala sobrekoa. Koldo Goitia. Ba, niretzat kafea kafeinari gabe hartzea txorakeri bat irutze zait, ez? Hoida bokadillo bat ogi gabe jatea bezala, ez dauka zentzurik. Ba, nire ustez, argitago, sobreko deskafeinatuak askoz ere aukera gehiago ematen dituela. Zertarako, ba, adibidez, ba, dosia neurtzerako orduan. Izan ere, gehiago nahi baduzu, ba, gehiago botatzen duzu, eta gutxiago nahi baduzu. Barkatu, Joseba, baina zerbitzariari ere eskatu diezaiokezu, akaita harinagoa ala fuerteagoa. Eta zu ere mugazintezke, ez da bai da moderatzera zure iritzia eman beharrean, baina hemen arazo bat daukagu, eta da, norberak bere lana egin beharrean, gustoko gudula beste erenean muturra sartzea. Ondo da, Joseba Arregi. Jakin dezagun zein dan Marcos Zapiainen iritzia. Aurrera, Marcos. Nere ustez, sobreko deskafinatua ez dugu ondo prestatzen. Kolakaua bezala prestatu beharko litzake, ez? Aurrena, ba, sobre ireki, deskafinatua eta zara bota, eta esne txorroztatxo bat gehitu eta naztu. Ta ondo naztuta dagoenean, gainerako esnea gehitu eta listo. Kontutan izateko iritzia, nola ez, Markosena. Eta orain gurekin Iñigo Agirre! Gabon, Iñigo! Gabon, Xavier! Gabon, kalakariok! Ze ekarri diguk, gaurko? Ba gaur napolitanak ekarri dizkizuet. Kafearekin eta kafesnearekin oso ondo sartzen dira eta. Earki, earki. Eta kalean ibili elaiz, bolo-bolo. Bai, kalean ibili naiz bolo-bolo, kafearen gatik galdezka eta onatx dokumentua. Jo, tia, etxate un kafe konmigo. ¿No me conoces? Soy Iñigo Aguirre, de Calaca. No, y no tengo ganas de tomar un café contigo. No tengo ganas de conocerte. Payaso.
Mila esker, Iñigo Agirre. Zorionak dokumentuaren gatik. Mila esker, Xavier. Berriz arte. Naizun arte, Xavier. Fite arte, juntxa, izan da. Eugo, tio. Jo, burro txortu. Eta orain, jakin dezagun zer pentsatzen duen jendeak etxean. Aurrera, Amaia Artetxe. Gabon, Xabi! Mezu pilo bat iritsira gure erredakziora. Eta hausi da ikusleen iritsia. 110ek sobreko deskafeinatua hartzen dute. 185ek makinako deskafeinatua eta 105ek makina soberano botatzen dio deskafeinatuari. Eskerrik asko, Amaia Artetxe. Eta kalakariok datorren astean hementxe izango gara beste gai bat jorratzeko asmoarekin. Izan untxa. Bertxorzista. Bertxorzista, noiz arte iraun du gure gatazkak? Diabruek, mundu ontatik, joan arte? Sobera indartsua naiz nizuretzat. Ba, orain arteko duelu guztisek irazi dutzu daz. Arrazoi duzu bai. Tratu bat eginen dugu. Egin dezagun bertxotan eta duelu hau irabazten duenak gatazka irabaziko du. Eta nola dakit, ez da zule traparik egingo? Itxura txarra daukat. Baina barru hona dut. Zitroenak bezala. Bueltatu zaitez gurera, eroritako ingerua zara. Ez dizazu pelotarik egin. Eskua luzatu besterik ez dizut egin. Gutarra zara. Menestra bezala. Az dadila duelua. Gu bi mundu oso desberdin gara. Eta epaile neutro bat behar dugu. Kanpandorretik ateratzen denean. Eliza, zu! Zu, Silveira, Deabrua zara. Ta zu, Amuriza, Deabrua gainditu nahi duen apaiza. Nahi duzuen doinuan puntuka. Hasi zu, Silveira. Deabrua naiz eta izantzak beldurra. Mutil gaiztua ez aiz hez esan gezurra. Basurdea jaten du aritzan ezkurra. Ez desbidera ugaia, ez esan gezurra. Boto! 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 Zer deko zu, lastana? Oh, poto egin dutela egin dut amets. Unai Eliza zuen aurrean. Ta, Silveirak barra egin dut nire kontura. Ezkerrak ametsa izan da. Oh, sustu. Bai? Ze? Bekeko lurriez, zulo bat ireki dela eta kea teatzen ari dela? Ze? Ze pasetan da? Azken txapelgetaren eguna iritsi da. Si, padre! Be jondikela, eh? Arrautz bat behatze gozek, baina arrautzak. Ike lupila baino, na jo arrautz zapatatakin. Ezkorek asko! Hain ere, ze, eh? Zat, ezkitu guztatzen da? Ba, eh? Guztain nahi, zeba? Ba, ingurko guztia jaten aizea eta gorringoa hor bertan guztia eta. Ba, ninguna xo jatetelako, honena azkenako guztet, beira. Betio, kuadria guztitan bada, holako bat. Beti, hobena azkenako guzti, eta baginitzatikan. Jandeunak inbilitan usteko. Ba, bai, baita asmatu begua, bai. Asmatu gure publikoak, asmatu berko du, dislesiok ze santzun lehen goaztian. Irure neuro irabazteko. Ikusi goldeu, dislesio? Lazio. Napolatezko txokolitana. Bueno, eta azte honetan zen izan da irabazlia, ba honako hau! 300 € zuretzat!
ikusi dugu graste ontako esketxa. Bota dislesio! Jopa, zena izen nun? Zeda os aspitaretan? Ba, beiratu karteleran. Jesus neska. Jesus neska ez, amabi daude ordu berdinean. Ez dizkizu denak esango ez da, jendiatai dao. Vale, vale. Bueno, ba, orduan emo jazu bat, zela da, avatar ikusteko. Bai, justu ja ez da ho. Zela ez ez. Bueno, ba, kartelera beiratu izan batzen un jakingo zenutzatik ez da hon. Bueno, gana por ahi, hombre. Kaixo. Kaixo. Barrera zat, etxau babesterako. Zer? Bueno, ze, etxe guak asmatu aldezu ez esan dut dislesiok. Ordu makizue, hartu mobila eta bi aldu SMS bat. Ube bikoitza, A, Z, utxunea, erantzuna, bi bost, iru, zero, iru, zemakia. Dago batu, Facebooken ere bagaudela, eta nere bideua ikusi dezakezuela, berriro. Oi, oi, oi. Antxere, ze eta zaio pa erien enbegi ondo. Bueno, o sea, sartu esketxa, eh? Iki horri jala urrungo eta, venga. Utzi paken. I, rete eta kalartza nola gehatu zian 84ko finalian. Oeta du, oeta bi. Bai, galatza iraz, joanne. Rete iraz izin. Ize jainguen ba. Nik erki asko ezazizkit, galatza eta rete egita sozial emaginak aleper kasuela prebazuzkinik, eso. Schumacherrek zenba kampeonato irazen zizkin Formula 1-on? Zazpi, uste guet! Geba! Amar irazen zizkin, amar! Te, zazpi irazen zizkin! Le puta eta ez beta! Ni behin Alemania joan eta, han berdinen, taxi zertu eta zentrokatuko statista eta Schumacher beha! Ta Cartagenaen kontra buruz zazt! Zartu zen! Arra, hola! Imanola irretxena! Etete, zue puta ez da, zue! Goloi labakak zertu zen, labakak! I, barkatu bat erbentzitea, baina goloi niz hartu nien. Venga, berte! Horri ze jaioi ba! Zigizte egite! San Pedro Samartzialetan! San Pedro Samartzialetan! Neska zarra bintanetan! No bisua bilatzeko San Pedro Samartziale! Oh, ez da posible! Amurisa! Amurisa! Zer da? Eguardiko amabeisek die, eta ilergisa dau! Jose Mariri ondo seigarren kapitulua, hogeita maika bertxikulua. Eta azken txapelketaren egunean, eguna gau bihurtuko da. Kea izango da non nahi, demonioa lesakatik etorriko da. Eta eternitatea amaigabeko bertxosaio bat bihurtuko da. Juanito Doronzoro amabigarren kapitulua berrogeta masei bertxikulua. Eta bertzoren zaindariak iluntasunaren indarrei aurregingo die. Eta Salvador berritza eta aukeratua izango da bertsoa betiko zaintzeko. Berriz ditut espanaz. Hemen deko zuz, nik iletzako liburuak. Dios. Aldi baterako, badeko zuz, zeleitu. Bertxorzista. Azken txapelketaren ordu iritsi da. Salbatzaile Starring, Maialen Lujanbio eta Igor Elortza. Genian, aurrez aurre, diabru darekaz. Na
Nazgul Starrin, Jon Maia eta Unai Iturriaga. Amurita, gaur da azken txapelketaren eguna. Gaur irabazten duenak berea izango du betiko bertsoa. Bertso bat, gai bat, hitz egin dezala gai jartzaile gorenak. Saroi! Zu, Silveira? Gai jartzaileak be, jarru txikitek direz. Euren trampan jaustean nahi da be. Atara kuadroa! Kuadroa? Baina seguru altzaude! Bai, harin, ezin dugu segundorik hartu. Jarru zuin guztik, hemen dauta. Hartu! Ostia, arma sekretua daukate. Txikitaren kuadro originala. Eginkizunak bukatu dira hemen. Manoa! Aur, Maialen! Aur, elortza! Amu guza! Oaite inbiar dezu! Beste liburu bat idatzi! Beste liburu bat idaztera doie! Demone joak berriz esoltatuko aldik eo! Bas Culinary Centerrek izan duen arrakasta ikusita, Mondragon Unibertsitateak eta Fairy Mistol Fundazioak babestuta, Basque Fregau Center eraiki dute. Euskal Herriko ontzia garbitzeko zentroa izango da, eta noski, Culinary Centerrekoek zikintzen dituzten ontzi guztiak garbituko dituzte. Hau dena azaltzeko, hementxe dugu gurekin Koikili G. Blanco Basque Fregau Centerreko zuzendaria. Zer esan diezagukezu Basque Fregau Centerrei buruz? Bueno, betidanik euskal sukaldeari garrantzi handia eman zaio, baina inork ez du kontutan hartzen zenbat ontzi zikintzen ditugun. Mundu osoko profesionalak ekarri ditugu gure Basque Fregau Center honetara. Bilarriba eta Bilabajoko paiera zikin haiek garbitzen zituen jendea. Platerak sekatzeko, platerak bueltaka jartzen zituzten zirko txinoko txinatarrak eta abar. Imanol, tú también ese punt, ¿eh? La técnica de limpieza en paelleres es primordial para la buena adherencia del socarrat a lo que es la paellera en sí. Valgandeu, valgandeu. A ver, tú, nen, menos fairi, una goteta y adeu la grasa, ¿eh? Apunta, apunte. Chaval es majo, pero se le va, ¿eh? Kanpoko profesional onenez gain, Euskal Herriko sozietako ontziak goizero garbitzen ibiltzen diren bi emakume ditugu gurean, Inaxita eta Izaskun. Basque Fregau Centerreko ikasleei klase magistral bat emango diete. Arrexena, lababajila zatazekina jartzia da, baina hoi ez da soluzioa, eh? Hemen gui biltzakea goizero restaurantetan da sozidadetan besti ikusiteko ontzi zikina garbitzen. Ta sozidadeko ditun txarrenak, eh? Beti garbi-garbi utzita urrungo unian ziskoin da uzeu, eh? Betu, zartai agonia dibidez, tefloia deken duen die, eh? Eta eskuz garbitu behar da, eh? Amano, eskuz, importantia da. Eta todo como la patena utzi behar da, eh? Hau da, Basque Fregau Centerreko egunerokoa. Espero dugu ekimen honen ondoren gehiago izatea. Esan digutenez, WC Cleaning Centerrekoek irekitzeko sustatzaile bila omen dabiltza. Eta hau, Culinary Centerren aldamenean joango da. Beraien leloa hauxe izango litzake. Hainbeste kontu total kaka itxeko. Itxasoko olatuek aparra besterik ekartzen ez dutelako. Gaur hemen ilargipean irrati saioan bi gonbidatu berezi ditugu. Goikoetxe baserriko arrato txakurra eta atai txakurra. Barkatu, zein da zein? Ni atai txakurra. Eta ni arrato txakurra. Ez zaidazu atari txakur? Bani, nik izena augat, eh? Barkatu, zein da zure izena? Pinto! Ze originala! Abestiena bezalakoa, ez ba? Hau, hau, hau!
Baina mandi jo! Urdu lordenak! Ta askotan pasatzen zaio. Eguzti jo lado, alpe alperrik zaukara! Baserre guztia nazkanezki inda gaudera ni! Eta zu, arrazo txakurra zara ez da, no? Bai! Bai, bai, nik bai, ne izena, Nola duzu izena? Nik afroamerikan! Afroamerikan? Bai, guainazte beltsan itzan da, guain beltsa zinda esan. Bakizu politikamenti korrektu amen da, eta afroamerikan esatean. Ahaha. Eta zer duzu esateko ba? Ba, nik gauza oso garrantzitsu badakatitza esateko da, ni beti arroto itxakurri izan naiz, arroto jotan emili naiz, baino, katu sentitzen naiz. Txiki-txikitatik, bigote txiki neskan da, ne, mingainak ingarbitzen ditu neskuk, eta katu ba naiz, baino txakur baten gorputzian, eta nahi de seguridade sozialak, arraza aldaketa bat ordaintzia, hombre, ja. Aha. Oida, Ai, arrazoi dauka. Ai. Eta zuri pasalta, izu aizia, Bai, esaten nahi nintzen bezala, ni beti ataitetan egoten naiz, nazka-nazka egin da, katrekin lotuta, eta... Keja bat daukat, dena usitek izan edit, kaseta onduan usten diaten, kazuela zikin hortan, arroza baino beste zehozere bota atzeko, Ide bete terdi nao, kaka ikin gabe, belarra handar ez, eta hola, zaunka ingo ez tepa. Eak izarteak entzuten duen zure zaunka, Eta honi zea raio gertatu zaio? Ba, ziklista mo pasako zan estudio aurretik eta bakitzu. Olatua buru gainetik, botako diet. Ai, ama, datorren astean hemen, ilargipean irrati saioan, Auñamendi entziklopediko A letran tomua eta Z letran tomua izango ditugu. Bien artean, berrogeita bost urteko aldea dira. Ai, ama, ama! Gaur, Euskaldunak Baskontrin, Felix eta Xole ezagutuko ditugu. Ordizin bizi diren, bi behasein da. Euskaldunak, Basque Country. Barkatu, Felix. Bai, oño, telebista guak. Xole, zatoz, etorri diata. Felix eta Xole. Bai, Felix eta Xole. Bai, ongi etorri ordizida, Ongi etorri, bai. Xole Apalategi, 40 urte, tabernaria. Felix Eskizabel, 43 urte, tabernaria. Beasaindarrak, 17 urte, ordizian. Zuek 17 urte dara mazue ordizian. Bai. Nola izan zen zuen etorrera? Hombre, gu kilometro eta etorri ginen 93an, eta gero bueltak autobusa, kaldu gendun, bai. Gaztia ginen da, denbua kontutu behar, zeta, iskin batien antxeketu ginen xirra egiten, Xilik egon zaitxo, eta inoen importanizka, eskizka, Ta, hemen geratzea erabakitzen duten. Bai, guztua gaina. Ez pintza, gau, gau, pintza. Ui, ama. Menua joia behar. Bai, hemen txe, bueno, Ani gurrengo egunean deitu nion, aita ibiletokko, baina komunikatzen ematen duen da. Bioko saltzea gatu ginen da, Eliza te bilizetan duen nun. Ze, Eliza, gunda, eskondu inginen gainea. Gertu nekia zinara inglesa, baina, no, ordezki, orti, ba, hemen txibizia, ordezin. Ba, guztua gainea, oso guztua. Ta, zeate bueltatu? Bueno, behin. Hombre, ba, egia esan ez da... Zea, trenia jugu ginen nien Vitorire ikusi gondor herria. Bai, ikusi ba, baina bueltatu ez, Bueltatu ez, ikusi, bai. Zela aldatu da herria, Uf, ja, no, nada que ver. Nada que ver, kaldu ingu ginen, kaldu. Bai, guen junezka, bai. Bai,
Sufleki, bai, bai. Ez ga, oituta eta... Arratuta, telebizin joken da arratuta. Bueno, eta oain, taberna dezue. Bai, bai, kafe barra asador beha zen kafetegia taberna erretegia. Atzeko, hau da. Hau da. Ikusi nahi alde zue, ba. Etorri ba gurekin, etorri. Mira, taberna onda sartzia beha zein etortzia bezala da. Dana da dezue. Kontuz, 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 bai, kontuz, rekorduak eta gorgoritza... Danetik, dago, baitu, erakutsi, erakutsi, txindokien, arazkia. Hone, esti beha zein guek, eh? Hone, lau bat ekarri ditu, hone, esti, viaje matetik, oh. Loina zeko ermita, eta... Bai, danetik, dago, eta, men, futbol, ez, futbol, ez, beha zein go... Hau pal beha zein! Hau, basa, eme, kiosko, musika kiosko egin, ja? Hau, horretan omen da, oh! Azkene, olau, tiene horretan omen da, oh! Ezin omen da aparkatu gaina. Ez, zaga bat, eme, biltzen da, beha zein go, diaspora, ba, onkia jateko. Ze, bestetan beti beste zehoiek ezatzen zuzte. Mondukus, mondukus! Ez du sakurik ezin. Ongo, xoe, ongo, ez nien ez izen berritareko. Ja zehose, mutilu idi. Aba, etxene izue ba, kola kapa mato... Kafes ne mato, zehose, ba, ontsu, ontsu, ontsu! Kasuin, xoe, kasuin! Xole, orduan, zuen espezialidadea beha zaingo olkiak dira. Bai, baina, bueno, ikuste zuen bezala, beste gauza askore badauzkau, Bila, beha zaingo ensalada mista, beha zaingo txerri txuleta, beha zaingo espageti bolognesa, eta gure espezialidadea da, beha zaingo bagonetak, ba, tren forma daukaten txokolatezko olki txiki batzuk. Zatik, arginarok behin esan zuen bezala, enbea zain hasta el maz tontoa ze trenez. Ba, haiak ere baitu dugun, Urte ospatzen dugu San Martín Teloinatz Dei. Horri ziko behazen erkomunidadea batzen du neuna da. Ba, egia esan, Ordizia erkomunidadean oso ondo integratu geha, Oso ondo, gauza di emeza da. Ba, orduan Ordiziko perira jungotzeat, Noa? Noko perira? Ze perira? Ordiziako peri famatura. Ordizin perira? Noiztik itxer. Ba, marria moste unda amabitik azte azkenero. Nik ez da segura, jo. Oh, broma! Xole, broma! Broma! Eka txondo! Guara partea! Gutsakuzara, Bueno, ikusi ez dute, gaur Euskaldunak Baskontrin, Ordizin bizia bi behasendarrak ezagutu ditugu. Xole eta Felix. Ez ozea, beste, goaz, behasengo baten historia kontatzio baldakat. Konta. Behasengo bat karretartik omen zekoan da kamionerua onduan gehatuta zer jo, la ruta Pamplona eta bestiak, ez ez go la ruta lehorreta, loitza. Earkiatxik. Earki atxizaleok, gabon dizuela, Jose Antolosa, gabon? Bejon deiala, Xavier. Hemen txe, astero legez, laneako prest, txintxo. Horren gonetan ere e-mail mordoa jasotugu, Josean? Ba, monte, bandeja de entrada beteta zekau. Bandeja de entrada, bai. Oita, de salida gutxi. Bai. No, de entrada de xentez ezkau. Bai. Eta borrador batez. Ez, borratzen. Ez. Earki, bueno, gaur Bilboko hiru txikiterok bidali digute eskaera. Hiruk, bai, tabernazalea diala eta tabernazalez gain barrazaleak eta askotan taberna lepoaino beteta egoten dela. Eta ez din ukabila jarri barran. Hoi da, eta bakik pintxo usaiek eta kamerera jatzia behiratu. Aurriare bai. Eta hoi da nakiteko barran txak eotea oso garrantzitsu izatek, Xavier. Bueno, hori laundu ingo diegu. Beak eskatzen ziduk sistema bat jendea barratik bialtzeko. Baina gara guk jendea ezin diuk barratik bialdu. Bat zehok sistema oso errexadek. Bat ona botatzen. Eraginkorra. Ba, eta hor uzaiak imenioko fama txarra hartzen gizonak eta hori dezeko meni, Xavier. Bueno, guk zerbait finago ingo dugu. Ba, ingo deuna dek barra mobil bat ingo dugu, Xavier. Eta etxean egiteko mokoa beti bezala. Hoi da, guk taberna sartu eta guk ja barra izango dugu eta komodo ongo atxik eta... Gizona bezala egoteko, Xavier. Darki, ba, lan egin ziko bat juk. Hoi dek, eta bueno, azteko beharko xiun elementuk izango juk, ba, egurra, egur pixkatera biliko dugu, hemen ikustuzun bezala, barra egiteko. Hemen triangulua dut daukau burnizkoa base egiteko eta honi hemen kurpila jarriko xizki hau. Mugikorra izateko. Mugikorra izateko. Eta gero burni batzut azkau hemen altura erregulatzeko, Xavier, altura erregulatzeko. Zer gero, itani isko ahondi gaituk eta tamainu antzeko gaituk. Baina izate, juk askotan jende txiki soa, bestea, altu guata. Orduan, bat hola hoten maldimak, altu e hola aldi mazioko txikike hola eumartik eta oide ez zeko. Nibilatzeko sistema izango. Oide, orduan bat danantzako,
egoki izan da dinen altura zehatzeko sistema ingo ju. Lan, hasiko batzu? Bai, eta orduan ba, altura erregulatzeko oso sistema erresa, dek. Bi tubo, bat handigoa beste baino, eta orduan zulo pasate egingo zizkio, hemen, eta onire bai, eta geho, hau gola sartu, eta geho, zeak, pasadore bat egin, altura erregulatuko ju, Xavier. Zile lan egin, bai, egon nahi, eta horreko jarriko izkio, eh? Beharki. Oidek, eta bueno, orduan hemen zulo egiten hasiko batzu, eh? Zeharki. Horke. Aziran, korza itea baino gero, ja behin zuloa iten azita, zeitun. Bueno, amen, zu. Zuloa, earki, oso ondo, bigarren egin zeiko dugu. Bai, Xavier. Bueno. Hola. Eta, bueno, ben lanen zeitzen un bidartian, segizuek programa ikusten, eta bere lasiria, bueltak. Lana ondo inalaina. Earki, hoxan. Ja. Euskal gizarteak zerbaiten falta sumatzen du Guazemanken. Asmatu alduzu ezeren falta sumatzen duen euskal gizarteak? Telebistan dirupila irabazi eta bi urtetan Dominikar Errepublikan egon ondoren, hemen dira berriz ere, Txorten, Jose Ramon ta Rufino! Jose, betonia esan zitua, Jose Kristo! Ba, mote, esango nike, goizo zu anuntio zirina biteko! Nike etxan doletxez geratuko nike! Bai, nike esan bai, baina ez daga potroik itxeko! Ez daga potroik! Harri kamaroi, nik ingo ibea anuntio daita persinare! Har, lundu hone fai! Shut up and let me go! Lan txukuna india guarkoan ere, Josean. Bai, beti bezala, Xavier. Ikuste zue, barra, mugikorra, detailez betia. Bai, gaina txapakume bituze, aritzen forma, zea, imitazioa indio, ne, politioskoa. Bai, detailez betia, esaten nun, behira, kakua ere hemen jarri deu. Bai. Erropa zientzilika jartzeko. Bai. Tia, holako. Jo, hemen beka aldean ikuste zue, hanka apoiatzeko jarri ezi hau, ze hoi oso garantzitsua izatea. Oso garantzitsua izatea hori. Bai, jo, hemen azpi jarri zi hau, behitu, Xavier, zea, haber, nudiatazeken hau. Zea balde txikiko jarri zio, zer hau txekin, bat emate gombitu ikin mandi maiko, txakurrak akak ikin mandi maiko, hola itek eta horrema... Detaile importantea, garantzitsua. Garbitasun puntu bat emate zio lurrei, eta hemen gobeste balde ondan jarri zio, zea bai eta txiki bat, ba, barrak eta garbitzeko, Xavier? Earki, eta iru baso bat zezkau, eta bigatxu, Josean. Eta ardoik ez? Ardoik ez, hori dokerrena. Baina, bat zekagu iru arrena eta ardokin, etorko gaina, aurrea Patrizio! Patrizio! Kaixo, Patrizio? Zemuz geha, ondo? Ondo, bizial geha. Ardoa karri aldek, Patrizio. Karri aldek ardoa. Ah, ah, botella. Honek ogi eostea junda, zera koskorra jate denun bezala, biden, honek botella ardoa trat, ikita... Patrizio, zemuz bizian galdetzea alperrikako, adek? Bai. Bistam da, earki biziala, Patrizio. Bai. Lasai, bai behintzat. Bueno, Earki, Patrizio. Hartu galde, Patrizio? Zer irutuze, katxarra politia, eh? Etxeako moku, eh? Tek, jarrita, Tek! Bueno, kuadrilean edego. Artu ingo jo. Bai. Epilan txentziok, Patrizio. Hauzerdek, gran reserva ez tekau, eh? Utrako moku ez tekau. Bueno, oain beste trago bat hartu kaldio, ana euskalden. Oazema beste trago bat hartzea, Patrizio. Venga, oazemak. Amen. Eta ikustuzu, mezela, barra mobila, Jak, hemen txe. Hemen beste baxardia hartu galdeo, Patrizio. Baina horretzak orde, bestela epeldu ingoketa ardoa. Eta raba batzuk bazaitu nahi zade, garrio. Baina, hoxe bakarri faltan. Zaino gainontzian earki. Bai, guztu amateik, eh? Bueno, Bilboko gure irukotea guztu hangoa, soluzio ehar remondi egulako. Beste trabaxka hartuko dugu. Bai. Eta onatx eman beharreko pausuak. Bat, oinarriari gurpilak jarri. Bi, estruktura montatu. Eta hiru, txikiteoa egin. Ardo politia. Kategorin atxik, Josean, eta Patrizio. Earki, bigarren trauska jodeu. Eta hiru arrenetik aurreaz, ez behi ikusi alizango. Ez, eta hiru arren tragoa ez du, hemen hartuko, barra hartu eta pobre jengo atxik, Xavier. Earki, bueno, datron aste arte, izan untxa. Egon guatxik. Hau, Patrizio. Aitak amak egangotzu, aitak emongotzu, amak emongotzu. Guain egan da. Aitak amak emongotzu, berak batzu, bero beruak.
Irratia pizten duzu, musika entzuten duzu, informatu egiten zara. Zure irratia gaztea da, goizez gaztea zara. Dida, orain hasten deguna. Joder, jongoton, honekin ezin da jan. Joder, Joseina, zubetik keja eta keja. Ez que palillo zekin hau ekin ezin dute zer gara dara, manda, gozak kamarratzen hago. Ez ez ara, maz de bokaza, no? Ba, bai, nahiago dut bokadio bat, solomoa pipara eta gaztakin, eta zergatik ez dut bekarri. Ba, arrezateko lauterdia direlako, eta den etxide zegoen txinoa ezin. Ha, ba, honek Rafaela Karraren abesti bago horatzeu dit. Rafaela Karra, bai. Bako usatzen zaidala diosa. Ba, dago kantua, Rafaela Karrena izena du. Bokaioa jatia tristea da. Entzuna ditu? Binga, bai. Ba, zueta Rafaela Karra. Impresionante. Molto grazie. Egun guzti jalanian tapulamentu kaskarra. Etxe aliatutakuan frigon tipula bakarra. Etxe aziko taberna juteko det beharra. Antze oze izango je berua eta azkarra. Gaueko amaikak dia ez da ordu bate eharra. Pintxorikan ere zago utxutxa baita oparra. Bokaio bat jatia tristia da aizu. Txodixo pikantia bakarrik daukazu. Ogi gorra, ordu oizan zen aizu. Ogi gorra, ordu oizan zen aizu. Bokaio bat jatia tristia da aizu. Baina tripa utxakine ezin lori karetu. Naizta bokailuak sekatu tripa, lasai bihar hartuko makinan kapia. Bokailoa jatia tristia da aizu, txoixo pikantia bakarri daukazu. Ogi gorra, ordu oitan zen aizu. Ogi gorra, ordu oitan zen aizu. Bokaio bat jatia tristia da aizu. Baina tripa utxakin ezin lori karatu. Naizka bokaioak sekatu tripa. Lasai bihar hartuko makinan kapia. Lasai bihar hartuko makinan kapia. Lasai bihar hartuko makinan kapia. Molto grazie, mio corpo do baile, du Milano, du Bergamo, du Estroncoli, andi, Bergamo, ostia, di Arezzo, Navarra, Giorgio Arezzo, grazie. Grazie a tutto il mondo per il lavoro e Nusca Televista. Grazie! Barkatu kalde zuen ere. Ba, ez daki pa, eh? Beki ustutako prepatu eta arroz bezitu bat oso oso ikatze gaina. Bueno, beha, egin esan itxura txarare ez daka, ez daka, ez daka. Ba, kontuatu nahi zemate sarretik zaitiun, ba, bukaeran aurra usuak ustatzia. Ba, ba, ito, baino gauzak ditu aserretzen daumenak eba daude. Ba, bai. Bai, balerdo batek asikabeko gorringoa lertzia, lasku, baina zuta pentsatetu! Ez aliatu utzi bat arrauta bat tau guztatek! Ez zeu urtan oze! Ez zeu data! Enkusito mafatxuk, eta guztu bazue datorren hastean hemen txizengo geha! Aio! Neriazo! Hombre! Jose, inan, zubetik keja eta keja! Joder, Josea kamarratzen agot ezin eta arrot puta bat ere eman ahora! Ni peina alemania junta, berdinen fascista! Hosti, ja! Hasi jartu da, zein! Eba, keba, keba, keba! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Cuidado, tío, oi!